Bideo honetan, elipse baten trazadura azalduko dugu honen ardatz nagusia eta radiofokalak jakinik. Elipsearen definizioaren arabera, elipsea bi puntu finkorako, hau da, fokoetarako distantzien batura konstantea duten puntu guztien leku geometrikoa da. Gainera, bi radiofokalen batura ardatz nagusiaren distantzia berdina izango du. Lehenik eta behin ardatz txikia lortuko dugu. Honetarako ardatz nagusiaren erdibitzailea trazatuko dugu. Erdiko puntuaren eta A puntuaren arteko distantzia konpasaren bitartez fokoraino eramango dugu eta fokoa zentrotzat hartuta BO erradioa trazatuko dugu erdibitzailea moztu arte. A, B, C eta D puntuak elipsearenak izango dira. Orain, ezkerreko aldea trazatuko dugu. Horretarako, ezkerraldeko fokoaren eta ardatz txikiaren arteko distantzia hainbat zatitan banatuko dugu. Zati hauen arteko distantzia ez da zehatza izan behar. Puntu bakoitzeko elipseko puntu bat lortuko dugu. Puntu hauek zehazturik, elipsearen puntuak trazatuko ditugu. Hori egiteko, konpasaren bitartez, zehaztutako puntu baten, kasu honetan bat puntua, eta ardatz nagusiaren eskuineko aldeko puntuaren arteko distantzia hartuko dugu. Ondoren, konpasarekin hartutako distantzia mantenduz, eskuinaldeko fokoan jarriko dugu eta arku bat trazatuko dugu. Hurrengo pausoan, konpasa gure puntutik ardatz nagusiaren ezkerreko ertzeraino irekiko dugu eta azkenik, konpasa ezkerreko fokuan kokatuz aurretik egindako arkua mozten duen bigarren arku bat trazatuko dugu. Elipse zehatz bat egiteko gutxienez 3 puntu trazatuko ditugu kuadrante bakoitzean. Eskuinaldeko puntuak lortzeko prozesu berdina jarraitu dezakegu edo simetria erabili dezakegu. Behar ditugun puntuak lortu eta gero, gure elipsea eskuz trazatuko dugu puntuak lotuz.